Politikari bat eredugarria, ba... Zaila da galdera hori, zen... Claro, a ver... Zer esaten dut... Ez, nik uste dut, adibidez, claro, esango dut norbain dira aldetikoa, baina... ni asko estimatzen dut Galiziako orain den presidentea, Feijo. Nik uste dut, izan zen 2009 urtetik dago bera gobernuan, eta nik uste dut, bera ja zizela orain, Rajoyk egiten ari den diren den egiten ari dituen neurriak bera ja hasi zituen Feijo Galizian zera neurri horiek hartzen hasi zen, eta horregatik Galizia ba orain ez dago beste autonomi bezain gaizki.